Urrutiren sakea. Artiak bizi-bizirik. Ezker golea. Urruti. Ezker golea da. Ezker golea da. Eskuineto nahi. Gurutzatu. Bikain urrutiko etxea. Ezker golea. Urrutik apur bat direki. Jaso urrutiko golea. Urrutiko etxea golea. Ezker maio. Urruti sekulako erakustaldia egiten dira. Ikaragarri jokatzen. Gaztera zer da, baina eta orain arte ze seriotasunekin da ze fisikoki nola ustu nahi da gaztea eta ikaragarri iruditzen da. 12 iragarkiak. Bi min mota daude. Indartu egiten zaituena eta alferrikakoa. Sufrimendua besterik sortzen ez duena. Ez dut pazientziarik alferrikako gauzekin. Horrelako egoeratan zirt edo zart egingo duen norbait behar da. Lan desatseginena egingo duena, beharrezkoa dena. Kitxo, amaitu da mina. Aldatu egin da telebista ikusteko era. Aldatu telebista ikusteko zure era. Elikagai oso, bakar eta ordezka ezik. Zuria zuri esnea. Botilan, zerikian, gazta, mamila, irabiatua edo nahi duzu munduan. Euskadiko esnea eta esnekia oso garrantzitsua edozein harinetarako. Daukaten kalzio eta D vitaminarri. Egunean, 3 aldi. Eta hementxe bertan egiten dira Euskadiko esnea eta esnekiak. Fruntzeskoak zuretzat eta gure ingurunearentzat. Badakizu, hemendik aurrera, kafetegietan Fortaleza Excellence. Excelente. Berriro Ramon, Excellence, Excellent. Inoiz tipu ari. Neri kolesterola jaistea bizitza datu zidan. Bai, gara da. Kolesterola altua denean, aitzakiak astu eta konfiantza izan behar dugu funtzionatzen duenarekin. Hoixe, danakol. Badakik hemen danakol dela baloratu Neki beste ezatez du kolesterola hainbeste jaistea. Niretzat onena du, horregatik gomendatzen diat. Ezer danakol bizitza bezalako, izan konfiantza, gomendatuena da. Gusten da, Ricardo, urdoz. Gaur, Epa, egun! Eke herritxik informatuko probatzen da. asko maite zaitut. Zer pasatzen. Iker Irrigarria orain txeitzuli da. Altakeletatik. 12 eta 18 zartoetako etenatietan horretarako baimena badute. Gaurko eta Mikelen arteko komunikazioa. Askorik erparatu hor. Mikelek. Partida ikusten ari garen. Ikaragarria bere. baina gogorra izaten ari da lehen esaten duguna jokatzeko eta Irribarriarekin baina asko ditzakete ikaragarri gehiago jokatzen ari den gehiagodek Baina dagoeneko 12 eta 8 eta 180 pilotaka da. Antuko 9. Sotamano zerantzun bikaina eskuin Sotamanoa kanpora. Hauxe, partida osoan izan den hankasartze bakarretakoa. Hankasartze bat, gaina Sotamano erantzun ikaragarri izan den sakien ez dikasmatu sakatzen. Atzelandeko batean bai. bola batera asko. Eta guai, ez deka esmatzen da erantzune aparta izan dek eta bai, horra iru tardiko tano zintzilika datorren pelotan dela sartu deno Sotamano da kapoan
deitzea. Azte partida ikusten ari garen. Eskizarra duela kidea ere, ikusleen artean. Urrutiko etxea. Sakea labur azpiazmenik gurutzatua. Erantzen, motxantzen, gelditu zaio pelota, alkaponzua da aurrera hobehartzin, da hor txaporatu zaio. Erremate klaseo itala izaten aire, gertarea, tenkua baizkikia eskutuzian izan dara, Ikerrek aterako usakea. Labur gaizto oso girantzun diorriko etxea. Ezker sokamano latza. Orain biak ere sake bueltan opariak egiten. Juani Urkia oso pilota zalea da, aginerra Donostian bizi da aspaldi honetan. Erdi itxututa dago, baina alatak guztiaz ere telebistan pilota partidarik baldin bada. Nekez utziko omen du ikusi gabe. Eta gaur ere badakigu begira dela. Hori, iluso handi bat. Urrutiko etxea. Gaur ere, labur eta gurutzatua. Atzereko momentu ero iketek eta gaizki jartzen dut. Baina hori hasieran pelota normala ez dut gartzen. Hemen duzu. Hau tanto, sake bueltan galduak. Segidan. Irribarria. Kontrakantxako oletatik erki gurutzatu dut ikain Urruti, luze gainera. Iker oso motzean, Urruti ere buskotxean iritsi da, goleakada ederra. Eskuinez berriz ere kontrakantxatik, oso itx. Zatua behar, Luanikotxea. Ere Luanikotxea emanez, ezker golea. Ikerren gantzoa. Hori ere bai baitauka. Behartzea askota behartu bukatzea. Eta 15 eta 10 gazte aurretik hor dituzue Aiton Amonak, Ikerren Aiton Amonak urduri baina pozik, itxaropentsu bostanduren aldea iragarkiak. Eta amar. Notamano zerantzun dio, ongi erantzun ere, Urrutiko etxeak. Gantxo. Oso bizia eta Bosko Etxebarriaren mezua, Irribarriaren
Urrutikoetxea. Gaiztoa oso. Zerri izan dago ere. Beste ezker bolea bat. Urruti. Eskuinez. Eta oso. Urruti. Sotamano. Ikusi egin behar du, ikusteko, slow motion jarri mesedez, martxan laguno, hau ikusi beharrekoa da eta. Nola erantzun dio Irribarriak, hau bukaera izan da. Bikaina eta hurrengoan berriz, suerte handiarekin hemen utsegitu, baina sakeari eman dion erantzuna da ikusi beharrekoa. Hemen, begira. Alde, golpeatu. Benetan zabe. Suerte ere, dene beharra dago. Ostea. Hamaika. Ate eta huts. Irabazten hasi da Irribarria. Bana, geroztik aurretik gaztea. Eta partida une benetan garrantzitsuan da. Ongi irten zaio Mikeli, bikain erantzun dio. Zenolako konfiantza dauka. Sotamanoa, ona. Ezker bolea, gero bat gozatu gabea. Mikelek atzera erdi. Hori eraman, Mikel. Atzera nahi. Ezker Sotamanoa. Ezker Sotamanoa. Baina hor Urrutikoetxeak ez zeren kulparik ez di. Iskaba galarazi diola, baina ez zeren errurik ez duela. Eta gero hor Urrutikoetxeak aurkari errutik zetorkion ere etzekien, eta Amabi eta Masei. Espaldi honetan sakeari eusteko arazko ondi egin da bintzat. Iak alabiak. Urrutikoetxea. Oretxe dauka egin beharra. Oretxe dauka urrutu beharra. Ezker Sotamano zerantzun dio. Ezker Sotamano bat. Urrutirena ere erra. Olea, ona. Mikel. Ezker Sotamanoa, bikaina. Atxoa. Erdi, atzeratu du. Mikelek oleaz. Eraman. Mikel. Zer nolako aukera galtzi duen alferri gaztea. Eta aldezuen horren ez. Ezker Orman. Espero baino gehiago irten zaio, nahi baino gehiago zabaleratzen zaio, ala gauzkiz ere dena aldezuen. Eta nengoa txapapera, Amairu eta Masei. Bere aldekoak biztu nahi ditu hor. Biztu nahi izan ditu. Urrutik, hemetxe duzuen. Ezker Ormani asko heltzen dio. Hemen ere alaxe gertatu da. Esku orkoarekin du. Urrutikoetxea.
gurutzatua. Erantzuna ikaragarria. Sotamanoz Mikel. Amazazpi eta amairu eta Josan. Aurretik izaten polemikaren ondoren, behin eta berriz esan beharrekoa du, gaurko pilotak oso bizitasunari dagokionez, oso arruntak direla. Oso arruntak. Azkeneko urteetan dozenaka eta dozenaka aldiz ikusi ditugula hauen ondoan jarritak karikatura ziren pilotak. Irekin atxio. Pelotan jokatzeko egoki, normalak, oso egoki. Eta beste askoren eskuetan oso montelak emango du. Beste aurten bertan bai. Pelota txar, gehiagiko, kontxetik, iragarria ateatzen pelota. Sartzea handia hor eskura etorri zaio, horrelakoak gehienetan gozatu, arrotu eta erki eraman hori ditu, baina lurrera joan zaio, 18 eta 13, azkeneko etenaldi luzera, 5 harturen errenta dotorearekin iritsi da gaztea, azken utxartea izango dugu iragarkientzat. Buruko finala handia ikusten ari gara Bilboko Bizkaia pilotalekuan. Irribarriak 18, Urrutiko Etxeak 13. Michel Etxeberriren mezua Angelutik. Jose Maria Palacios, 20, El Ciclón. Iker Irribarria berriz, bomba atomikoa, beste mundu batean. Eta Mikel Urrutiko Etxea partida zainak irautzen espezializatu da. Eta gaur ere, alaxe gineatu ditu. Horrein dira asko falta da hemen. Nik azteekin horrekin ikara pizkera. Meretzi eta amairu. Hola bukatzen dira. Hola, teatru nire bakarrik ez, dominatu bakarrik ez. Gero, askotan bukatzea behartu da. Hola bukatu nahi da. Horra idek, diferentzietazkoa idikitzen. Intako amaika. Amaika egindako, airez lau, sakez bi, bimatetaz beste bi, dejadaz egindako bi ere bai. Ez dejadaz egindakoa bakarra, bestea, utxarekin. Edo airez egindakoak 3 eta ies egindaba. Urrutiko Etxeak argi erantzun dio sake horri. Oletatik eskuinez, ikaina haure. Iaso Mikele. Eta luzatu. Berriz ere ezker hormana. Eskuinez berriz. Horrengoan ez dugurutzatu Mikel. Olea. Irribarriaren zantada. Olea. Ongi ezker hormatik atera. Antxo albezain luze. Erki gurutzatu. Pelota gaiatzen zuzien eta gurutatu bakarri ez, urtik harri, haue arritzeko talpo izan den. Eta nik ez dakit, ez daukagu beste etenaldirik egin beharrik, eta orain artekoak pilotaka da bat bera galdu gabe egiteko modua izan dugu, eta pozteko hori ere. Beti saiatzen gara, baina ez da beti erraza izaten orain honetan lortu dugu. Eta nik ez dakit Irribarria gazteak lortuko ote duen gaurko finala irabaztea. Nik ez dakit final 74etatik abiatuta, txapelketa baino lehen sartu behar izan baitzuen atariko bat jokatuta Merino bigarrenaren kontra. Gero final 32renak. Berriz Arretxe. Gero final 16renak. Bitxapendun menderatu behar izan ditu, bitxapendun handi. Eta gaur 3. aurrean. Aibar Olaizola, 4 aldiz buruz buru txapendun izana. Bego Etxeak txapel bat, baina zenbait final.
Mikel Urrutiko etxeak aurreko 3 txapelak bereak dituena, eta 3 txapelketa berean betean hartzea, batek bakarrik lortu du, Patxi Eurik, 1996 urtean, lehendabizi Galartza menderatu zuen. Gero, Beloki, eta gero Arretxe. Eta 19 urterekin, pilotaren historia luzean, inor ez da txapetu izan. Ez dakit lortuko ote duen, baina lortzen ez badu ere, irribarriak egiten ari dena, ikaragarria. Erki erantzun dio Urrutik, irribarriaren eskuika da. Erki gurutzatua, garean da, jaso Urrutik, Iker. Erki gozatu du. Bobea zeraman, ematera joan da ez du gozatu, Ormabikoa. Iritsi eta gurutzatu, gaizto, atzeraka etorri behar Mikelek, jaso, atzera Ikerrek. Urruti, jaso, txokoa dela, hogeita bat eta amairu, beste 15 pilotak da, berreun eta hirurogeita zortzi pilotak da, eta Iker historiara masatu liteke. Inoiz izaten txapetunik gaztena izateagatik, baina garaipen zerrendetan agertzen denaz aparte, mutil honek badauka zirrara eragiteko gai bat. Historian oso gutxi, 20 urtean batek edo izaten duten doain aparte horietakoa, eta mutil hau egiten ari dena, hemendik aurrera ezer egingo ez badu ere, dagoeneko aurten egin duena, ikaragarria. Eta nik ikara pixka baletxuna fizikoki nahi dira, gaur erakiten lanko partiokin erakiten nahi den, golpea, hola, aparteko ibakarrik izabela, fizikoare bai, dagoen teknika. Zer, hola bida bukatzen. Gaurko partio importante hau bukatzen, eta bai, partio bukatzen importante. Baina bukatzen da, oso ondo rematatzen bukatzen nahi. Irribarriaren azken sakea. Enaman Urrutiko etxea, gaur ez da maitu Jaun Andreo. Bai, Iker Irribarria, 2016 urteko buruzburuko txapelduta, pilotaren historia luzeko txapeldurik gaztena. Ikaragarria Irribarria, ikaragarria benetan. Sailetik aparteko da, eta gaur egin duena, 371 pilotakada izan dira, Ruben Belokik esan du, partida azkarrean Irribarriak irabaziko zuela, baina 250 pilotakadara iristera beharko zero, Urrutik aukerak izan zitzakeela, 270 izan dira, Urrutiko etxeak aireko joko ikuskarria dauka, baina gaur gauza onerako pilotakada gehiagio behar izan du airez. Botez jotakoak Urrutiko etxeak 46 izan ditu, eta airez 85, sekulakoa. Eta Irribarriak botez 92, airez 48. Alde handia. Txapeldun izan zen, pilotari ikuskarri batek 71 kilorekin buruzburuko txapeldun izan zen. Hemen txei duzue, 3 txapeldun